Pasaden irailaren 3an, Petronorrek Ekonomia eta Garapen Lehiakortasun Sailarekin lankidetza hitzarmena sinatu zuen, findegiaren berrikuntza proiektuetan zientzia eta teknologia euskal sareari balioa emateko helburuz. Gaur goizean Iñigo Urkullu lehendakaria eta Arantxa Tapia Ekonomia Garapen eta Lehiakortasun Sailburua bertan zirela, beste gizarte zein politika agenteekin batera, hitzarmenaren lehendabiziko balantza eta Inspire berrikuntza irekiko programaren 3 irabazleak aurkeztu dira. Koke hautsaren itzuriak ekiditeko Gaiker zein Ikerlanek aurkeztutako proiektuak aukeratu dira, eta Usainek ingurunean duten eragina murrizteko Euskal Herriko Unibertsitateko Materialen Fisika Zentruak egindakoa. Aurkezpenean zehar, Emiliano López Atxurra Petronorren presidenteak, ekitaldiak balantzaz gainera etorkizuneko klabetako bat lankidetza dela erakusten duela aipatu du, eta lehendakariak euskal industria enplegua sortzeko eta gure bizitza kalitatea ziurtatzeko berritu behar dela azpimarratu du. Andreu Puñet Petronorren kontseilari delegatua beraldetik, pozik aurkeztu da akordioak izandako emaitzengatik, eta hau hasi besterik ez duela egin esan du.